Miren Agur Meabe. Lekeition jaio zen 1962an, urriaren 7an. Euskal idazle bizkaitarra da. Irakasle ikasketak egin zituen eta Bilboko Kirikino ikastolan hainbat urtez ibili zen lanean. Euskal filologian lizentziaduna ere bai. Poesia eta haur literatura nagusiki idatzi ditu, baina helduentzako narrazioak ere landu ditu. Azalaren kodea liburuarekin Espainiako kritika saria jaso zuen 2000 urtean. Itsaslabarreko etxea lanarekin aldiz, haur eta gazte Euskadi literatura saria lortu zuen 2002 eta 2007an.